Arratsaldeon ongi etorri. Hau da, hau ikusmira daukaguna. Aurrak, gurasuak, atxunamonak, lengusuak, hemen denetik da. Hau, barrebusa da. Zergatik barrebusa? Alde batetik, festa, algara, musika, irria, zoramena izango dugulako. Eta beste alde batetik, Euskal Herrian barrena gure barrebusean batetik bestera ibiliko garelako. Izan ere, barrea oso garrantzitsua da eta oso ona da. Eta baina ona balin bada, egin dezagun barre? Badakizue barre egiten? Bai? Egin dezagun barre? Beno, dena den, hau aztugu zabaltzen barre egiteko bakarrik ez da? Harrituta gaudenean, ahoa zabaltzen dugu. Nola zabaltzen dugu ahoa? Hor erdi harrituta zaudete, guztiz harrituta zaudetenean nola? Horrela bai, gaurkoan misterioa eta harridura ekarriko digun lagun bat izango dugu. Eta ahoa zabal-zabal ikutziko zaituzte. Nor den? Txan Magoa! Eta hori gutxi balitz, gonbidatu berezi bat ere izango dugu. Bera txikia da. Aia Kruzi du izena. Eta aktoreen familia batekoa da. Baina zein aktore diren hori sorpresa izango da. Lehen esan dizuet musika garrantzitsu izango dela. Abestiak izango ditugu. Eta abestiekin, dantzariak ere bai, hemen laguntzen. Nortzu izango diren, Ibarrako gimnasio ritmikoko taldeak. Eta beste hirukote bat ere izango dugu. Diotenez oso jatorrak omen dira, baina ez dakit, nik ez ditut ezagutzen. Izen arraro xamarra daukate. Hemen dionez, Txirri, Mirri eta Txiribiton. Gaurko gizarterako izen arraro xamarrak ez da? Zuek ezagutzen alditu zuen? Nik ere bai. Aurrera, Txirri, Mirri eta Txiribiton. Kaixo Ixiar, kaixo Urtsoa, zer moduz? Anda, Dios, anda. Txibidon. Mirri eta Txiribiton. Jakin aldaiteke zer ikusten diguzuen barregarri? Ustez, nik ez dute zer barregarririk, dotore jantzita etorri naiz. Ez da naiz dotore etorri. Oso dotore gainera, oso dotore. Ni ere, beti bezala, gaur lehenengo programa denez, nire jantzirik dotorenarekin etorri naiz. Baina hala ere, nik ez diot horri inongo graziarik ikusten. Mirri, Txiribiton, zidazue, zuek nola ikusten duzue Ixiar? Estupendamente! Orduan, zer ikusten diozue Txirriri? Haizue, Hortxoak. Lagundu beharko diguzue, ikusten aldi guzue Txirri eta bioi ezer barregarririk. Begira, zerbait pentsatu beharko dugu Ixiar. Bestela biko geikarri hauek ez gaituzte pakean utziko. Lasai Txirri, badut ideia bat. Bai? Bai. Zer? Baina hauek zerbait badute, ez dakit nik. Zer dago guri, zer dago guri orain. Saria, baboliolakoak, saria! Ez diak latzen, hauek, ez diak latzen, Ea, guri esan digute, hau barre programa bat dela.
Orduan, zenbat eta hobeto barrekin, zenbat eta abarre handiagoak egin, hainbat eta sario beha. Banengoen bani, hauek... Golpe batean, saria, bizkor. Botan saria. Hauek ezki ulertu dute, Era bat. Hau, Esan dugu saria merezi, esan dugu barre ondo egin, Saria, bizkor, bota saria. Ekarez. Saria, nahi dugu. Saria, nahi dugu. Saria, nahi dugu. Saria, nahi dugu. Zerbait asmatu berra dago. Ez dakiz zer pentsatu duzuzuk, baina zerbait egin, misiar, ze hauekin ez dugu atarramentunik, aterako. hauek gaizki ulertu dute nonbait. Hau, farre egiteko programa bada. Barre egiteko etorri gara guona. Baina barrea ezin da neurtu. Iguatxeko. Saria nahi dugu. Saria, nahi dugu. Zerbait egin dezu misiar, ez dakit. Zu lasai txirni badut ideia bat eta. Hauentzako sari potxoloa badundik. Zatozte hona. Zuek, baldakizue txirrindulariek etapa irabazten dutenean. Podiumera igotzen direnean. Loreekin batera zein sari ematen dieten? Badakigu txiriton. Bani, sari hoixe emango dizuet. Kitxo, lasaitu dira. Lasaitu dira, bai, eta nola gainera. Seko utzi dituzu isiar. Eta horrela ez digute balio. Zeba? Ba, kantatzeko behar ditugulako. Baina badakit nola esnatuko ditugu. Telebista pizteko nola egiten da? Kli-kla. Ea nola? Kli-kla. Horixe egingo diegu ba. Kli-kla. Kli-kla. No. Zertatu da. Nik uste nire sariak on baino txar geixo indizula zuri, Txirri. Zer? Ez nalago ala lotan. Ez nago, motel, ez nago. Kli-kla eginez piztu egin haugu. Eta orain zer? Ba, horixe, Kli-kla telebista, telebistara berriz ere itzuli gerala ospatzeko, kantatu egingo dugu, Kli-kla telebista! Kli-kla telebista! Kli-kla, piztu telebista, kla, telebista itzali. Kli-kla, nahi ez baina, bera gabe zinbizi. Primerako laguna, gogeikarri astuna, Divertigarriena, naskatzen gaituena. amodioz kolore, tiro eta dolore. Etxeko eta turista, zara zu telebista. Kli-kla, piztu telebista, kla, telebista itzali. Kli-kla, nahi ez baina, bera gabe zinbizi. Telea ikusteko, baina ez tontotzeko, Egin ezaxokera, ez ikusi sobera. lagunekin ibili, maiz emarri irakurri. Programa unak hautatuta ez hipnotizatu. Kli-kla, piztu telebista, kla, telebista itzali. Kli-kla, nahi ez baina, bera gabe zinbizi. Eta orain Euskal Herrian dagoen magorik haundiena, jatorrena, harrigarriena, guztiak aho zabalik utziko zaituztetena. Norden, Txan Magoa! Bai, zer nahi duzu? Telegrama bai zuretzat. Telegrama bat. Bai. Txan Magoa naiz, Txinen nago eta hegazkin atzeratu eginda. Hase magoa.
Ni ordea mago izugarria naiz. Ia, Mirri, kehantzazu abaniko hori horpegitik. Mirri mago handia! Bueno, Mirri, kontuz, ze magia guk egin beharko dugu gero bestela zure zurrak moldatzen, Hau zera zen, hipnosis fasaren aurreneko urratzatzen. Ia, Mirri, ustazu irakur dezagun zer dion. Zuek kartak atera magia zazaltzen saiatuko naiz eta, ene? Kartaren batzuk ote dira hor barruan? Ia, Mirri. Manua, baina, zean agertzen espada, nik egingo dut, txon! Ia, zoaz bat, ekarri karta horiek. Hemen jartzen duenez, kartak banan atera eta triangeluren bat egin behar da, bera azalduko, te da. Beno, nun dira? Hemen dira kartak, ene? Beno, hemen dugu lehendabiziko karta, beraz banan ongi erakusteko dio hemen. Eta triangelu bat egiteko. Ikusi dugu lehendabiziko karta hori. Agian komeniko litzateke pixka bat zentratzea, erdian denok ondo ikusi ala izateko, Bueno, ikusi duzu lehendabiziko karta. Ia, bigarrena ere, hemen ongi ikusteko dio. Atera bigarrena. Badugu bigarren karta ere. Karta magikoak omen dira hauek. Bueno, bigarrena ere jarri dugu. Eta triangelua osatzeko, 3. karta falta zaigu. Hori ere jarri beharko dugu bere lekuan. Hemen dionez, triangelua osatu behar dugu, eta gero 3 arte kontatzeko dio. Zuek badakizu 3 arte kontatzen? Bai, lagunduko didazue kontatzen? Beno, triangelua osatu bezain laster, nik preste hauek hemen bazterren utziko ditut. 3 arte kontatuko dugu. Osatu dugu triangelua, ezta? Oso politia geratu da. Bueno, konta dezagun 3 arte. Ia, 1, 2, eta 3! Bizturalia mundiala izan da. Txan, magoa. Apartekoa. Txan, zer modu zaude? Etorrera hori. Zer duzu? Eskerrik asko. Muxo handi bat. Arretxuta uste gaituzu txan, mundiala. Ederto. Dena den, nik espero dut gero gauza gehiago eskainiko diguzula, ezta? Noski baietz. Mi esker, eta gero arte, bai? Agur, agunok, gero arte. Orain, lagun txiki baten bilan, hijoa, lehen esan dizuet gonbidatu berezi bat izango genula, ezta? Bere bilanoa, bela xenator. Txiribito nire alaba txikia, ala? Exetz, babolio, exetz. Igartzen saio, estela ire alaba. Ez zaukak gorila plantarik eta. Oxe, moñoñoa. Badakin norren, seguru badaki ala norren. Nire fans bat, seguru mirrizale amorratu badela. Nahi alduzu nire argazki bat ematea, dedikatoria eta guztiz, Mirri, ire argazki ematen badiok, seko ikaratu utziko duk. Ni esan naiz, Piki Martin bezain guapoa, edo? Ricky Martin duk. Eta ez daiz bera bezin guapoa, ez. Kaixo, zer nahi duzuzuk, horitxorrek? Ara, azkenean aurkitzu dugu, kaixo, aia. Iziak, garrantzi hondiko galdera bat egin behar dut. Bai, zote da.
zein da guapoagoa? Kiki Martin edo ni? Kiki, Riki, Alamirri. Guapoena Txiribiton. Ala da ez daia. Dena den, bila genbiltzan, aiaren bila kezkatuta geunden, nun ote zegoen? Ala ere, hemen dagoenean. Aia nor da, ja. Neskatil polita hau. Zu aia zera, Ze moñoñoa, Oso polita da, bai, eta kezkaturik geunden izan ere bere ama, bere lehengusua, eta bere amona ere bila dabiltza. Noski ba, elkarrizketara etorri direnak. Noski. Nahi aldezu guk aie bilatzea. Bai, zoazte, eta saiozue hemen nola gauden, etor daitezela beraiek ere. Bere ala bidaliko dizkizugu. Bale, eskerrik asko. Guazen, bizkor. Aia, niri esan baina sekretu magari. Nor da guapoagoa, mesedez, zein da guapoagoa, Liki Martin edo ni? Txiriton. Txiribiton, neski, badaki aiak, esiri zaite aia, tozen erekin. Aizu, nik zuri izarra aurpegi ikusten dizut, artista aurpegi ikusten dizut. Zen eska polita ez da? Eta aia zu bakarrik etorri altzara. Hemen adome katzi. Ara. Aia, nuntzina. Aizpea. Zemuz guapa. Oso ondo, Aia, nuntzina. oso ondo. Hemen. Hemen txezeon. Kaixo denoi. Aizu, aia. Hau, nik gaizki pentsatzu ezpadut aizpea goenaga aktore famatua da, ezta? Eta nor da emakume hau? Nere ama. Zure ama alda. Eta betidanik izan alda zure ama aktore famatu hau. Bai, Hene. Eta txintxo alda etxean. bai, Ziur? bai. Nolako ama da aizpea? Ba ez daki, baina batzutan jokatzen dugu, eta aiak esaten du, ama, gaur ni izango naiz ama eta zu aia. Bai? Ez da? Eta ze gustatzen zaizu gehiago, ama izatea edo aia izatea? Aia izatea. Jolastea bakarrik gustatzen zaizu. Bai, eta egunero kontatu behar dizkio txirri, hombre! Ara! Barbara, ongi etorria. Hemen dago aia. Aia, zer egiten du honek hemen, nor da hau? Barbara. Eta Barbara zer da zuretzako? Lehengusina, akaso? Bai. Bai? Barbara, zuk txikitatik izan nahi altzen joan aktoresa. Ba, igual gehien bat ikusita ez, izte bat amona eta hori. Bai? Ara. Hasi izan txikitan, 3 urte zitunean, bai horixe eta olakotan, behar, behin esatzea, da, izu, txiki bat behar deuta. Barbara, eta beste bat, Barbara, eta. Eta oso gustura, ezta? Aia, eta zuek ja 3 bazaudete zure seguru artista izango zela noski. Eta balduzue familian beste artistarikola Bai. zein? Amona. Eta zen kasualidadez ona etorriko ez da? Etorri da? Bai. Esango diogu etortzeko? Bai. Deitu iozu. Amona! Fuertego, ez dizu entzungo. Amona! Amona, non dago Amona? Dio, Amona! Hemen da Amona! Kaixo! Amona, Juani, zure Amona da! Denok aian bila. Ze suertea! Amona, Juani? Aian Amona. Bai. Txintxo alda Amona. Bai. Bai? Bueno, eta familiko buru ordun zuzera, lehendabiziko izan dena aktoresaz horri, ezta? Bueno, ni azkenetakoa, Ah, bai? baina bestiak hasi zian ni baina leheno. Eta gero neire mirila sartu eta nire bai. Gustatu eta zure bai. Bai, Eta- gustatu beti. Ah, bai. Eta emakumea bakarrik altzeate artistak. Ez, mutilak artista dazkau. Ah, bai? Famili guztia. Bueno, ez da giro. Eta hauek nolakoak ziren txikitan? Oh, zezango izu, zora garrik. Baberu bat. Neri umiak beti gustatu izan duzizkit eta niretzat Bai. zora garrik. Txintxo, Bilurri txintxo. ziala, bale. Bilurrik. Eta Baina bixi pixka jartzeko asko nada. ziren, 7, dana batean txiki-txikitanak. Bai. Eta gerra pixkat ematen zuten, baina Bai. gerran baten zuten ematen gizu zeiten hon. Zer? Kantatzen jarri. Ah, bai? Eta orduan danak kantatzen aztezian da izurezko pakia sortzen zen. Ah? Oso ondo, Taktika txarra ez oso da ondo orduan. moldatu geha. Bueno, bai, zuen nik eskerrak eman behar dizkitzuet etorri zaretelako, eta, hori, une hau gogoan izan dezazuen, oroigarritxo badugu. Baina, berriz esan nahi dizuet, eskarrik asko etorri zaretelako, Badut, hementxen, oroigarritxo
kantutxo bat, aia. Dena den. Aia, zer polita. Etorri behar zenutela jakin dutenean, bada hirukote bat hemen oso pozik jarri dena. Asko maite zaituztela esan ez, eta kantutxo bat abestera etorri nahi dute, zuekin abestera. Etor daitezela da, txirri, mirri eta txiribiton. Beldurrak usatu, bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Xorion txua adiskide bat duena, benetan aberatsa baita. Zaintzazu landare txiki baten antzera, loratuko da uda berrian. Eskuak lotu eta gogoak batu, elkarri heldu beldurrak usatu, bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Eskuak lotu eta gogoak batu, elkarri heldu beldurrak usatu, bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Beti gurekin lagunen itzala. Mila esker etorri zaretelako, Juani. Momentutxo bat, nik Juan aurretik denon izenean erregalotxo bat ekarri dizuegu. Txararan, gabonak dira, eta zuek beti izan zarete pixkatxo bat magoak. Eta zuek, guk egindako kuadrotxu bada. Txirrimiri eta txiribiton errege mago bihurtu ditugu. Errege mago bihurtu gaituzte! Hau zenuten espero, Hordago meritua, txiribiton txiki-txikia bihurtu gaitu barrizko meritua da, Eizkerrik asko eta zenolako aukera beste musu bate bateko. Bueno, mila esker. Juani, Aia, Barbara eta Aizpea. Barrebusarekin, gure saio berri honekin batera eta gure tramankulu honekin batera, beste aparteko saiotxo bat etorre zaiu. Nola izena duen? Gurasodromoa. Zer da gurasodromoa? Esplikatuko dizuet. Zuek gurasoek errita egiten aldizue. Bai? Eta asko ikasi behar duzuela esaten aldizue. Bai? Eta eskolako lanak egitera behartzen altzaituzte. Bai? Bago guraso horiek guraso txartela mereziote duten edo ez jakin nahi dugu, baizu, zergatik ez ezta? Badira guraso batzuk makina bat proba egin dituztenak. Izugarrizko proba pila. Eta super guraso bilakatu direnak. Hoiak izango ditugu hemen gaurkoan. Baina super guraso titulu horrekin konformatzen ez eta hiper guraso txartela lortu nahi dute. Beraz, hasbedi, gurasodromoa! Gure barrebusan txiribiton gidari dutelari, lujuzko gidaria, Mila esker txiribiton gure lehiakideak ekartzeagatik. Zer famili politiak, mantalta guzti. Kaixo! Beno, txikito, agur txiribiton. Nor zaitu guzu? Esteban. Esteban, danundik zatoz? Donostitik.
Donostitik. Eta zure alboan dagoen gizon hori nor da? Carlos. Carlos, zure... Aita. Berari buruzko kontuak esan dizkigutzulen. Ba, entzun ditzagun. Nere aitak 51 urte ditu. Beti kotxean gaudenen eta beti gauean juten balimagea, beti dago bera kantatzen. Berari gauean kantatzea asko gustatzen zaiolako. Alaia da, baina batzutan esarratzen da, nire jotzen diotenean eta hasten geanean elkarri jotzen. Gehien gustatzen zaiona da, beti gauean oira jun baino lehenago beti esatei. Nahi burruka bat egin, beti galdetzen du. Umei txistea kontatzen eta hola irakasle. Magia umei txistea kontatu eta, magia eta truko bat da. Esaten dua, hemen utziko izule euskoan eta hartzen duen pezeta. Utzi behar dizu hartzen du berak, sartzen du norbaiten eta esaten du berak ez dakala. Honena preparatzen duena, denetatik ez dakiz preparatzen du honena zen eta gutxa prestatzen du ondo. Gehien, eri! Espinakak. Espinaka pureak. Esteban, egia alda esan duzuna? Guzti hori egia da? Bai. Beno, txintxoa, semea, ondo portatu da. Bai. Bueno, zoazte zen lekuetara, bai? Gero izango dugu zuekin hitz egiteko paradarik. Kaixo, preziosa? Nor zaitu guzu? Magi. Magi nungoa? Ondarribikoa. Ondarribikoa, eta zure alboan dagoen emakumea honor da? Nere ama. Bai? Bai. Eta nola du izena? Ane. Eta berari buruzko kontuak entzungo ditugu orain? Entzun ditzagun ba. Nire amak 35 urte ditu eta gehien gustatzen zaiona sukaldea garbitzea da eta ere telebista ikustea eta gehien eta telebista ikusten du eta asko gustatzen zaio Goenkale. Nire gabetan kontatzen dizkititunak. Oso alaia da. Eta nire ama zerretzen denean bronka botatzen digu nire anaia eta niri eta esaten du bidaliko digula kanpora. Zergatik ikuste ote du Goenkale amak? Zergatik ikuste ote du? Zaki. Maria Luisa edo gustatzen ote zaio? Zaki. Auskalo, ez da? Beno, gero hitz egingo dugu gehiago, ez da? Zoazte zuen lekura. Eskarrik asko. Eta hirugarren eta azkeneko bikotearen txanda dugu orain, hauek nundik ote datoz, nundik zatozte zuek? Tolosatik. Eta izenak? Maialen eta Auxi. Hau Simon, hau zein da? Nire aita. Hau zure aita da. Eta zemuzko aita? Bueno, batzutan txintxo, bestetan gaiztua. Bueno, guzti hori orain kontatuko diguzu, ez da? Ikuste ezagun ba. Nire aitak 38 urte ditu. Nire aita hiloite asko gustatzen zaio. Joan den larun bat arratsaldean zinera eta hartzan ikustera joan ginenean denbora guztian seko galditzen zen horrela. Igande goizetan nire aita berandu esnatzen da eta lehen da bizi telebista pixka bat ikusten dugu eta gero gozaltzera joaten gara. Burniarekin egiten du lana, baina ez dakiz zelan mota egiten duen. Nire aita laia da, baina batzutan asarretiten da. Gaizki portatzen garenean sarri asarretzen da. Asko laguntzen dit etxeko lanetan. Kotxean goazela beti kantatzen du. Bertsoak, niri buruzko bertsoak. Txorak irizkok? Txorak irizkok. Tordun tartzan ez, ez da? Ez, aspalditikan ikusian euskan da. Jane gustoagoa, kaso ikusiko zenio. Zio berria gutxia gustatu zen. Beno, osan zure lekura, mi esker. Guraxodromoa hasi aurretik, beti gure protagonistei buruzko himnoa abestuko dugu. Eta gaurko honetan ere, horixe egingo dugu, eta zeintzuen laguntzaz, beren txikien laguntzaz. Beraz, hasbedi, Guraxodromoko himnoa.
Simonomek gizon langile bina, aita bihurria eta oso atzik moziketo. Ondarra bi arrantzale herria, ane jarriko dit gaur marka berria moziketo. Carlosekin hirukote osoa, nor izango ote da hipergurasoa moziketo. Guztia prest, hasbedi, gurasodromoa. Gaurkoan, gai desberdinak izango dira, baina ez gauzatxo bat, ezin da salatu, Ezin da salatu, beraiek erantzun behar dute. Beraz, has gaitezen. Gaurkoan, zientziatik hasiko gara, lehendabiziko galdera. Duela pare bat urte, oso modan jarri ziren aurren artean maskota virtual batzuk. Nola zuten izena? Jacuzzi, Tamagotchi edo pulamentu gutxi? Tamagotchi. Tamagotchi ote zen erantzun zuzena? Bai, zuzena zen! Piztu argitxa! Oso ondo, haizu, galdera bat Maialen, zuek etxean balduzu eta Tamagotchirik? Bai. Orduan trukoa harrapatu diazu. Pulamentu gutxi esatak endun etxian da, orduan naztu. Bai, nastu bintzea pixkoa dezta. Sorabilakoa izan zure. Bueno, bigarrena. Egin kontu aize indartxoa da bilela, zuek baldakizu aizearen egiten. Egin dezagun aizea. Zein da aizearen abiadura neurtzen duen neurgailua, anemometroa, termometroa edo Bilboko metroa? Anemometroa. Bai, zuzena da. Piztu argitxa. Azkarra daukazu ama, Bai, beno. Hirugarren talde txora pasako gara. Zuek makinekin jolasten alduzue? Nola jolasten duzue makinekin? Esango altzen iguke nola deitzen den makina txoietako pertsonairik ezagunenetako bat. Mario, Luis edo Agatalis? Ui, salatu egin dio. Ontzat emango dugu ezta? Bai, zuzena da. Piztu argia. Ezin da salatu hemen, Ezin da salatu. Hizkuntzari buruzko galdera jarraian. Zein da Goenkaleko txapasek, hau seguruna ane jakingo luke, Goenkaleko txapasek behin eta berriz errepikatzen duen esaldia. Hori txupauta dago, hori egina zagok edo 2 eta 3 bost kaketan plost. Hori egina zagok. Zuzena da. Maialen zuk baltzenekin hori. Beno, suposatu ez da. Beno, jarraiz ezagun. Ai, ondorengo esaldia, nik hizkuntzak, nola ateratzen den. Bona tarde, noiz y noiz, m'agrada molt estar avui amb vosaltres. Ze hizkuntzetan esan ote dute, edo esan nahi nuen. Katalana, txinera, ala frantsesa? Katalanez. Ala, izan nahi zuen, bai. Zoriona, asmatu duzu. Bino. Altxa guztiok eskuineko eskua. Altxa guztiok. Eta eskuineko eskuaz gain, behatz nagia luzatu denok. Denak prest? Aurrek gelan besoa horrela altxatzen dutenean zer esan nahi dute. Komunera joan naiteke, komunera joan dezaket, edo balin dut komunera joan. Maiei, uste jo honek. Komunera joan naiteke. Komunera joan naiteke. Baina ez da hori esatu dutena, Hori esan nahi dute. Hori esan nahi dute. Zuzena da, zuzena da. Oso guraso azkarrak etorri zaizkigu gaurkoan, Ingurunearen txanda da ondoren. Zu mendian asko ibiltzen altzea, Simon? Gutxi. Gutxi? Nun ibiltzen zea bazu? Poteon edola? Kalian. Kalian, ez? Bueno, kalian gora, kalian bera. Ondorengo galdera, naturarekin pixka lotuta dago.
ibaiei buruzkoa da. Zein da ibai hauen artean luzeena? Ibai Zabal, ibai luze, edo Oria? Oria. Oria etxetik gertuna pasatzena, bai, baino. Mozena. Etzen hori, Ibai Zabal zen erantzun zuzena. Beno, aizue, galderatxo bat besterik etzen. Zaborra ateratzera joan naiz etxera eta egunkari guztiak bildu ditut. Zer egin behar dut? Untzi berdera bota, urdinera edo liburutegira eraman behar dira. Zaborra edo paperak? Paperak. Urdinera. Urdinera, bai, noski, zuzena zen. A ber, 3. galdera. Prest, Carlos? Bai. Euria eta eguzkia zeruan biltzen direnean hortzadarra sortzen da. Baldakizu nola esaten zaion beste era batera hortzadarrari. Erromako zubia, Parisko zubia edo Leitzarango autobidea. Erromako zubia. Seguru? Bai. Eta amaitzeko Xikulu saltza. Bada Euskal Telebistan txiribitonez gain, pertsonaia mutu barregarri eta potxolo bat. Nola du izena? Kukubiltxo, burusoltxo edo pinotxo? Ui, salatzen nahi dielakoan honi hemen. Burusoltxo! Zein ni? Bai, burusoltxo da, zuzena. Eskerrak Maialeni, eskerrak. Jarrai dezagun. Zuek baldakizu ezaunka egiten. Bai? Nola egiten duzu ezaunka? Zuk ez dakizu ezaunka egiten? Ez. Eta Maialen, Maik? Zuk? Bai? Ia, egin ezaunka. Ez? Lotxatu egiten da. Bueno, txakurra hauek, pertsonai famatuen txakurrak izan dira. Tintin pertsonaia ezagutzen alduze, bai, ez da? Gogoratzen altzarete beren txakurrak nola izena zuen. Idefix, Milu edo Pintxo? Milu zen, bai, zuzena. Eta amaitzeko, esan behar diguzue, musika hau, jarraian entzongo dugun hau, zeren musika den. Ja, jarri diezagutela. Ia, aukerak, bertatik bertara, KTM edo Dragoi Bolazeta? Dragoi Bolazeta. Zuzena, piztu argitxoa. Bueno, baizue, bukatu da gaurko saioaren, eta emaitzak ikusi ditzagun gure super guraso hauen emaitzak. Hemen gure lehendabiziko bikoteak ongi atera du, Maik eta Anek bikain, eta Esteban eta Carlosek bikain. Beraz, esan genezake bi hiperguraso ditugula, baina hori ez da posible. Beraz, desenpate egin beharko dugu, bai? Hiperamata, hiperaita, ez? Desempatea. Hemen dugu, barretxotxen desempatea. Zatozte, mesedez? Eta nik hemen bada ezpada ere 3 nituen prestaturik, 3 arteko enpate bat gertatzen bazen ere, baina, biokin ingo dugu. Gurasoek atera dezatela, gurasoek. Ia. Luzena atera behar da, Ia nork ateratzen duen Luzena. Bueno. Bueno, irabazle, Carlos eta Esteban, beraiek dira gure gaurko hipergurasoak. Zorionak. Dena den, hemen ditugu gure supergurasoak, ez diralako nola nahi ona iritsi, zatoztezuek ere, gure superguraso zaretezuek ere, Maialen eta Ximon, eta gure supergurasoentzako eta hipergurasoentzako orain sariak ekarriko dizkigute Txirrimirri eta Txiribitonek. Hipergurasoa. Oroiro
gure txartelak. Zorionak denoi eta mil esker etorri zaretelako, Baina sariak ere baditugu, ona hurbildu zareten guztientzako. Lehendabiziko 100-eneko aterako dugu, bai? A ber, atera zazu bolatxoa. 0 bat, beraz, 100-etik bera izango da gure zenbakia. Atera beste zenbaki bat. 7. Horrek esan nahi du 10-ekoa dela, 7. 70. Atera, Esteban. Atera duzu. 75 zenbakia. Nork du zenbaki hori? Zatoz! Eta ez dut saria zer den esan, orantxe esango dizuet. Saria Portaventurara bidaia da, 4 pertsonentzat, asteburu bat pasatzera. Sari politez da? Bai. Nola duzu izena? Sandra. Sandra, eta 4 pertsona jun behar baduzu Portaventurara, nortzera emango dituzu zurekin? Nera izpa, nera aita eta nera matani. Portaventurara bidaia izango baituzu ongi pasa dezazuela, eta gero kontatu nola ibilizareten, Bai? Bueno, mil esker eskarrik asko. Bueno, eta zuei ere, mil esker etorri zaretelako, bai? Orain, itxi hauak hemen zaudeten guztiok. Itxi hauak denok. Eta ia hauak itxita mantentzen duzu zeraten, Txan magoa ateratzen denean. Izan ere harrituta utziko zaituzte berriz ere. Txan magoa! Jotxo, kaixo! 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 Oida, nork esango zuen. Orain dala ordu bat eskaz, txinan neon. Eta zeuei esker, hemen denok elkarrik gaude. Oso pozik nago! Beno, galdera bi, bakarrik. Magiaren bitartez gozatzeko prest? Oida, denok txundituta galitzeko prest? Oso ondo. Etxian ere baitena prest? Oso pozik nago. Euskal Herrian, Euskaldun artean eta gainea, barreguzean. Baina, itxoin. Baita ere pozik nago, zen eta gaur amets bat eukidu. Lo neolarik, amets goxo bat. Bai, txanek hemen txezeon. Eta hemen aldamenian norbai falta. Eta nork izango ote da?
Nork izango ote da? Kaixo, zeure izena? Idoia. Izen polita baietz? Idoia, lagunduko diazu pitxin bat? Bai? Txalo bero bat Idoiari. Eskerrik asko Idoia. Oso ondo. Markiz baten alaba, interesatu bat. Zeu zer entzuten aldezute, Zer da zarata? Idoia, zer da? Oi! Baina zer da hau? Mirri, txiribiton! Mirri, txiribiton, mesedez! Baina... Mirri eta txiribiton, mesedez! Kaso egin? Hau da arpegi gogorra! Berriro denok! Mirri, txiribiton! Kontxo, kaso egin, mesedez! Problema dukezu Adi. Baina, zer ari zarete egiten ba? Aixo, guk lantzean behin, arropak garbitu iten ditugu. Eta barrebusuan, oso gutxitan, asko ez da komenik gastatu iten direlako. Baina barrebusuan abietzekoa garen ez, erabaki dugu garbitzea eta orain hemen, xabaltzea lehortzeko. Baina, ikusi aldezu hauek erotuta daude. Hemen platoaren erdian, garbitzen arropa lehortzen. Hau baino leku berik ez da, Mesedez, bai. Hemengo foku egin eta bela xe lehortzen da. Favoria egin eta ospa emendikan. Ospa, oain txamagoaren une iritsi bai data. Kontxo, mesedez txiribiton eta mirri, ospa. Ezka sondirik egin Baldakitze esaten dia dantzan. Zer? Zon! Kontxo! Atxatxat, Idoia. Eta gainera txalo emago diote, adi, berriro ari hartuko duta. Gaur gauean amets bat eukidu. Amets horretan, Idoiak nire aldamenian zeon, eta zeuek hor. Zabalik. Adi. Baina, zeo zer falta zaigu? Jontxo, nondikan etorri berria naiz? Hoi da, batxinatik, hain zuzen ere, handikan, kirtenadun zakoa ekarri dut. Ikuste ez duze politxa? Bai, kirtenadun zakua. Jontxo, txinan asko erabiltzen duten zakua, baina hemen zeu zer falta da. Haiene, kaltzerdina falta dia. Idoia, kaltzerdinak ekarri aldituzu? Ekarri aldituzu kaltzerdinak, jantzita. Bai, baina Jontxo, paria. Ez da nahikoa. Eta nondikan aterako ditugu kaltzerdinak ba? Non atzian. Idoia, behitu non ditugu, lagundu, guazen, etorri. Guazen hartzea galtzerdin guzik eta zakoan sartuko ditugu, bai? Ondo, aurrera, hartu galtzerdinak eta sartu. Ez da galtzerdinak, Jontxo. Baina, hauek erotuta daude, sartu dute. Hoi tarteko eta guzi ez, bakarrik galtzerdinak hartu, beste guztiak, oso ondo. Guazen deno sartzea, konturatu altzerate. Galtzerdin guzik, ezberdina dira. Pilo badode, baina dendenak, ezberdina, dena sartu ditugu, Jontxo, hemen beste bat, gorrilla, eta horilla, eta txuri urdina. Jontxo, aletikoa, oso no. Sartu? Promo bat izan dela. Oso no, bazen horrean erro. Lagunak, galtzerdin pilo bat, eta dendenak, ezberdinak. Idoia, lagunduko diazu, eskua sartu, eta nastu garbigo jo bezala. Jendia pentsatuko dautena prestauta daola. Nahikoa! Jontxo no zen zentrifugao, hoi da. Oso ondo, eskuak ekarri aldituzu, Idoia? Ba, iztetxo, lakeria. Oso ondo, altza besoa, eskerreko besoa. Beste eskerra. Trampa txikia, indiot. Idoia, oso ondo. Idoia, eskua sartuko du, eta topatzen du lehendabiziko galtzerdina aterako du. Galtzerdin pilo bat eta denak ezberdinak. Ondo? Aurrera, Idoia, ikusi gabe, nik ez da bestela jendea pentsatuko hau dena prestauta dola. Sartu eskerra eta bat bakarrik atera. Bat aterako du. Jontxo! Galtzerdin kolore? Gorrilla! Eta guardasola batzu baitu zen potxola. Oso ondo, hau eskerrarekin hartu dezu, ondo? Idoia eskerrarekin eskubia ekarri aldezu. Bai, hoi da, neska fina. Berbera, eskubia sartu eta topatzen dezu lehendabiziko galtzerdina atera. Aurrera! Jontxo! Kolore? Urdina! Eskubiarekin urdina atera du.
eta ezkerrekoarekin zata du gorria. Eta oraindik zaku barrun, galtzerdin pilo bat ditugu. Ondo, Idoia, zertarako hainbeste berriketa? Hemen daudenok, hoi galdetzen nahi dira, eta etxekoek seguraski baita. Zertarako hainbeste berriketa? Txanek amets bat dukidu. Amets horretan Idoia saltzezan. Idoia, eskuak aire plano bezala iriki. Oso ondo. Gaur goizian, altxatu bezain lasterzen eta Idoiak nere ametsetan galtzerdin berberak aukeratu ditu. Sinisten aldezute? Oi, iritsi kontra jarria daude batzu baietz eta beste batzu esetz. Idoia, bar gaur goizian, nere hoetik, esna, jeiki, egin dudan lendabiziko gauza, zera izan da, nere ezkerreko oinian, zuzeuk, zeure eskuarekin, hartutako galtzerdin gorria berbera, jantzi, berdina dia, bai, Idoia, jantxo, guardasola eta guzti, adi, bat asmatuta, eta hurrengo gauza, hindudan hurrengo gauza izan da, berak, bere eskuineko eskuarekin hartutako galtzerdin ze kolorea da? Itxoin, urdina? Txoin. Bueno, amets bat besterik ez da izan, baina, fijatu altzeate, ezkarrarekin gorria eta guardasolak ebai esan dira. Ez da nahikoa. Idoia, porroten aldeu, Itxoin, magian sinisten aldeu? Bai! Adi. Ze kolore? Urdina. Eskuenarekin urdina? Bat, bi eta hiru. Aide! Urdina! Berdina katila, bai, txalo bero bat, Idoiarentzat, Idoia, mucho handi pare bat. Guat, eta zoaz. Eskerrik asko, Jon Andreok, eskerrik asko. Beno. Adi. Eta orain, etorri nahi zen bezala, banoa. Beno. Baina ez irtera arruntarik egingo, ez. Magia erabilko dugu, ondo? Oso ondo, beraz, denok zenatuko dugu. Bat, bi eta hiru. Oso ondo, eta ondoren, euskal hitz magikoak. Aurrera! Bat, bi eta hiru. Nola aurrera? Ez aldakizkizut euskal herriko hitz magikoak. Jontxo, baina zikastola eskola edo txe santura zoazte ba. Baten bat, bai, adi, belarriak zorroztu. Euskal Herriko hitz magikoak dira. Artxila, mortxila. Deno, artxila, mortxila. Motxila? Nork esan du motxila? Motxila mendia juteko. Orain bai, bat, bi eta hiru. Artxila, mortxila. Zue xerren kutsa hori? Zerixue? Amona Martxelonen kutsa. Hori erabiltzen dugu, bidaiak egiten ditugunean, beharko ditugun gauza guztiak, hortzi sartzeko. Eta noski, abiatzeko, baikara Euskal Herrian zehar, eta gauza asko eraman barko ditugu, batez ere janariak sarko beharko ditugu, entoitzezue? Oso garrantzitsua baita, ondo jatea, oso garrantzitsua. Horretxegatik behar dut, Txiribitonen laguntza. Non sartuko zen, asa burukan gailu hori. Badaki, seguru, eseutzen, baitut potolo hori. Seguru, armarioan gorde indela niri, nanga, susto emateko, baina ikusiko dorrek. Txiribiton! Arritzekoa, Arritzekoa, nik Txiribiton esautzen dualako. Ez dakit non xertako zen, ba? Txoin. Entzun. Zer da hori, hipopotamo baten korroska. Ez, hori Txiribitonen xurrunga da. Ez dago munduan horlako xurrungarik egiten duen beste inor. Degin ezagun denon artea, degin ezagun Txiribitonea. Txiribiton!
Esnatu, eh? Ez da esnatzen. Lasai. Badaukaz nik txiribito esnatzeko, aixue, sistema berezia. Honek ez du inoiz palorik egiten, ikusiko duzue. Itxuraz. Pizzategi eta... Aizu, mirri naiz. Nola xe mirri? Mirritegi? Mirri? Ondan dagoen bakarra, hoxe? Bidali mesedez nire gana korrika batean pizza hundi bat. Horixe, pizza. Bakarra, txiribitonek ez du pizzari behar. Galdu eginda eta... Usten, ark ezagutzen dut potoloa, Txiribiton, ire pizza non dagoen? Hortxe daukak ire pizza babolio, hortxe daukak armarioan. Asi derrepentean gauza guztiek ergebitzen, bidaian hasi behar dugu eta. Eta orain kakagu, etorri zen jo? Horaiko, esan jo kakari txoiteko bizkat. Hemen idatzi duk, bidaira eman behar dugun guztia, argizak. Hasi nik esango diat. Txiribiton, lehen da biziko gauza. Ondo organizatu dago, Urdaia espikoak. Txiribiton urdaia espikoak. Bakarra etxe, bi urdaia espiko. Arki. Bi urdaia espiko. Bana, lau txorizo eta sortzi odolki. Garrantzitsua. Sanidade. Bizkor txiribiton, ez daukagu egun oso horretarako. Lau txorizo, sortzi odolki. Txiribiton, 6 oiasko. 6 oiasko, horri. Oida. Ja, egan bota. Egaztia direta. 3 tarta bakarrik gizendu egiten dutelako. 3 tarta bakarrik. 3 tarta bakarrik, oixe? Hoi, asko gustatzen zin, bai. Eta frutaz? Fruta ere, bai! Txiribiton, xagar bat. Ez zue. Argi. Ez dut ezer ulertzen Mirrite Txiribiton. Zer dela eta kutsa janariz beteta, baina nora goazela uste duzu ezuek? Nora goazela bidai luxa egin behar diagu, txirri ez ale txenteratu. Bidai luxa egin behar diagu. Euskal Herrian zehar ibiliko gera herri Mirrite Txiribiton, baina ez gara ez Txinara edo Japoniara joango? Horretxegatik sartu diagu horren gauza gutxi. Tira, Mirrite Txiribiton. Atera traste guztia kanpora eta eraman armairura, eta preste ezazue nik ezelako motxila txiki bat, nahikoa da. Txirri, gu nahi ditugun janariak eramaten usten espaldin badeuk, huelga ingo diagu, Txiribiton, huelga, 1, 2 eta 3. Tira, Mirrite Txiribiton, ez zaitezte honela jarri, Bera, gainera zuek biok, ez duzue munduan zehar ibiltzeko adina hizkuntzarik ezagutzen. Baina, entzun alduzu, Ojo, gu basekiuk, frantzesa, euskera, afrikera, txinera eta bespera. Bespera? Zer hizkuntza da bespera? Atzo hitz egiten zen hizkuntza bat. Mirrite Txiribiton, begira, gauza bat egingo du. Ara, nik hizkuntzeri buruzko galderak egingo dizkizuet, eta zuek erantzun onak ematen ez dituzuen bakoitzean, gauzetako bat armairura itzuliko dugu. Ados? Eta ona ematen dugunean? Ondo erantzuten baduzue? Tira, orduan berriro ere kutsara itzulituko dugu gauzetako bat. Ok. Ikusten, indesez basekiuk. Galderak egiten hariko hasiko naiz. Ikusiko duzue ondo zenolako ziria sartuko dira. Mirrite Txiribiton, nola esaten da txineraz esnea? Esnea txineraz. Kontxo, segokia iretzat izena hori, bai. Txineraz esnea esaten da, kaiku. Ez pa, txineraz esnea da, tititik. Beraz, telefono baten txirriña ematen di. Txiribiton, atera kutsatik, txorixoak eta odolkiak. Gauza bakarra esan dugu. Bai, baina txorixoak eta odolkiak anai arreba bikiak dira. Beraz, tira. Atera, Txiribiton.
beste galdera bat. Horrengoan, nola esaten da, japonieraz, pilota. Pilota, nola esaten da, japonieraz. Txiribiton? Japonieraz pilota esaten da, ping-pong. Ezpa, japonieraz pilota esaten da, piloto-moto. Txiribiton, atera oiaskoak eta urde ezpikoak. Jopenas, oiaskoak eta urde ezpikoak, ez dira nahi arrebak? Ez, baina oiaskoa txerriaren lengusu propioa da, takita. Atera, Txiribiton, atera. Txiribiton, Bolio, irerantzun txarrei esker, bain gauza bakarra gatzen gukor. Tartak bestetik ezaukau. Tira. Galdera erreza imesedez, Oso erreza jarriko dizuet. Begira, nola esaten zaio, japonieraz, traste honi, telefono mugikorrari. Txirri, haure iretzat oso izen egokia du. Zergatik. Telefono mugikorrari japonieraz esaten zaio, txapodo. Seapoto egoki izatekotan euskeraz izango litzateke, baina ez japonieraz. Japonieraz honi Mitsubishi esaten zaio, Mitsubishi. Zergatik, hitzak batetik bestera, bixi bidaltzen dituelako. Jopelas. Txiribiton, atera tartak hortik. Baina miserian geratu gaitu gordea, bate gabe, baina, gozo sakabatuta geratuko gaitu, nola ingo dugu Euskal Herrian zeharreko bidaia, batere janaririk gabe, baina, hile ingo gaitu. Mirrita, Txiribiton, zaudete lasai. Euskal Herrian zehar ibiliko gera herriz herri, baina Euskal Herrian bakarrik. Adibidez, Arrasaten, Iruñan eta onelako lekutan, baina ez dago kezkatu berrik, eta gainera, oraindik ere zerbait gelditzen zaizu, janari bezala? Sagarra? Bai, baina, bakik, sagarra jatea ez zaigu komeni. Kolesterol altu ematen ziuk. Ez zaizuela komeni, baina sagarrak dena du ona. Bere itxura, kolorea, zaporrea, usaina, osasungarria da, erabat, ez da? Bertan, jango nukenik sagarra hau. Mirrita Txiribitonek usten badizute. Eixiar, ederki ba, bakizu, truke ingo dugu. Truke? Bai, jantzazu gure sagarra, eta gu zure bokadilloa jango dugu. Zuek zuztu zuenik bokadilloak eta zuen jaten dituzen txerrikia jango banitu, hola egongo nintzatekela? Oi, txika, bagure txerrikiak eta txerrikiriak eta bokadilloa janda, ez gaude horren gaizki, Tira, Mirrita Txiribiton, baldak izaten diadan, oraintxe bertan, jango diagu, oraintxe bertan, pizza. Pizza? Txirri, utzi da emese zire Mitsubishi hori. Hau? Bai, pizzen, Mitsubishi. Horrein noiztik esaten zaio Mitsubishi. Honi, bai, japonieraz Mitsubishi. Japonieraz, deitzen zaio, hitzak bixi batetik bezera bidaltzen ditulako. Txirri, zuri sartu dizute, Mitsubishi marka bada, eta hori telefono mobila, ez duz batak bestearekin zer ikusirik. Entzun alduzu, Orduan xiria, guri sartu digu, txirri baburrek. Tiraz. Txiribiton. Horixe, goguan alduk nola esaten den japonieraz pilota. Ping-pong! Hoxe! Eta kabo! Bai. Bueno, hola nik ez dut zuekin, hemendik aurrera hola egunero ibili beharko ez da? Egunero ez isiar, baina astero bai. Egunero, astro, igual zaigu, bai sargento. Hemen nahi dugu, nahi dugu, eta horren baldik zozen nahi dugun, barrebusa hartu behar dugu, eta hori zein behar dugu. Barrebusa, Euskal Herria, zai dago eta... Tira, Txiribiton, ekarri barrebusa. Lagunok, agur eta laster arte gu barrebusa hartu, eta Euskal Herri osoa zeharkatzera goaz. Agian, laster zure herrian izango gara. Antxe ikusiko dugu elkar, orain bagoaz. Aio, barrebusa hartuta.